Legazpiarrak gera, argietu da. Legazpi, aspaldiko Legazpi, oen 6 mendetako Legazpi, hemen Kasko, Eliza, udaletxe, pelotaleku, kale nagusia eta inguru honekin osatzen zen Legazpiko Kaskoa. Hirurehun biztanle gora bera, 58an bere ziaro badago horoz, urte bat 200 biztanle golpea etorri ziren Legazpi. Biztanlegoaren kokalegu txiki hau utzi eta besteak mendira. Ozoetara. Ez eta esaten hori gaizki daudenik, baina herri egoki bat egin dugunik ere ez dut uste. 1900 2.000 habitante zituen gutxi gora bera. 80an 10.000 pasatu zen. Ba, industriagatik. Industria, barairateko patrizio sortu zen hor, da patrizio inguru lehendi bat zeuden beste batzuk, txikiagoak, baina hor etorri zen puztuk eta bat izu horria. Da hor, ba, auzo horietan, herrik asko hortan bizi izan dira, Gipuzkoako herri danak ez esatatik, gehienetako norbait famili bat Legazpin biziko zen. Eta Espainiko provintzi gehienetatik ere, bai. Zer egiten ginen, eskolara jetxe, eta gero berrirok barrioa, auzoara. Eta jolas eta dana, han izaten zen. Etxean asko laguntzen den. Oso txikik izan da, baina aman. Lan asko zoken, eta berri gorriz. Legazpi lehenko gizaldiaren asera arte, basarri izan zen, nekazari mundu izan zen asko. Horak bazeuden da, aurretik eta ez da, baina egun bat basarretik horaz zitu. Baina, bai zeon, pizkotolo ginen, askoz bizkorrago ginen. Basarrikok ero, auzo horietako. Nik 12-13 urtekin bakarrik juten nintzen Bilbora. Hori kaleko ezin gauza egiteko. Alakoik ez zuten egiten. Erderaz. Zuek ez da izan impresioiko duzuen, baina ni 18 urtekin torri nintzen bide nire. Bianetik herri euskaldun peto bat. Legazpi etorri ginen da, Legazpi nire belaunaldiko. Talde osoa zeuden, erderaz egiten zuten. Txikition erderaz. Nik debeku berdinenok, baina guk euskeraz egiten duen etxe. Etxen eta nire aizpakin, dan euskeraz. Bestek erderaz egiten zuten, orduan, bestekin erderaz, baina guk kalen aizpakin euskera hotzen. Etxen euskaraz egiten zen, baina etxen apartez, kuadriakin eta guztikin, dana egiten zen erderaz. Baina gero senide hartzen de hemen etzan euskeraz egiten. Etxen bai, baina etxetik kanpoz ez. Horregaitik esaten zozea, erdera. Hala euskal sena, esango benduke euskal giroa, guzet hobetzen dio. Jakin, hitzegin gutxi, hori da. Hitzegin, bai, lehen baino gehiago. Gazten artean askoz gehiago entzuten da euskara. Lehen baino gehiago bai. Nik esango nuke... Beasain Tolosaldea. Oaingo euskera batu esaten du, Gipuzkoatik hartu zuten. Da hori hartu dute zain nundik esan dut, hori Legazpitik hartuta gehiago. Legazpin gehiago. Noa da. Mutile prekamotzak, udadan egon uste dut, belaune gorri-gorrekin, eta guk soinokok, hamak indakok, besdiketzea. Galtzerdik, katiuskak, zehotzak ziren, negun, eta abrigok, baina nahiko politek. Udaran apargatak eta... Apargatak eta kitio. Herri nahiko ondo jantzia zen Legazpi, Bai. Presumitzeko herri itako zen. Baina orduan pretaporte zen ere batean. Hori gerozko gauzea da. Orduan egin nintzen zen. Hemen sastre bateke prakak egin, neurrira. Gerrien gora jaso ez dio, behan motxakatzen zen. Eta gerrien berak etxi eta baraketea belaunaino. Patrizia. Patrizia Etxeberria. La Bellota. Garrantzitsu ezan gainea, mundu mailan oso ezagun. Mundu, ez Legazpin da Espainin bakarrik. Oso galtzailu zate zaio, bai, ez da? Galtzailua, bai. Importante genetakoa, munduko importante genetakoa. Nire izan gantzen behin Kolombia baina iztekin sartuta. Eta hande La Bellota agertzen benzien, bai. Hemen herriko zena du, nausia. Patrizio Etxeberria hori herriko zena zen. Bera ambizio handiko gizona, baliozuna,
inguruko taller txikitanak itxiarteko nik ez zuen izan, baina behar handi egin zuen. Horrek egindako auzoa dira, asko be, ekonomatu horrek egindakoa zan, ikastetxe horrek egindakoa zan, auzoak behar zotitu zituen, kanpotik hiru ekarrita, nizte nola, ia 2 urtetik baina auzo berri bat, 4 urtetik baina auzo berri bat azaltzen zen. Bazeuken hemen inguruko basarretara lehen esan duzun bezala, 50 urtekin ditorrezian, lan esketatisona, eta inoi ez dut ustukatu zuri. Arzen zituen, ez gaixoak ez dut esango, baina ezin du da, bai, errenak, begi bakarrak, beso motxak, dine garzen zituen. Bereana lan eskehun, da bihotza ikusten zitzaion, ikusten da, bazeuken, sentsibilia handi bateko gizona, eta beste aldetik biratu, eta gerran nazionalista aldetik indizienak eta etorri, eta horiek kuarentena pagatu behar izan, hori 2 urte nezikun hartu horrek lanean. Eta bertan ofizio ikisitako mutilak irten da kanpon tailerra jarri, etzien markatu iniz. Gobartasun bat ikusten zaio, burniaren pare. Horren aparte zuen Patricio Papelera, Patricio Borza, Koele bai, horri zen papela eta filtro. Tailer gehiago. Segitzen duen. Segitzen duen, baina askor tailer gehiago daude, desberdinak. Ja, Aura Patricio, desagertu nintzen, eta haren ordez, hor sortu ziren gare bi enpresak, GSB Acero eta GSB Forja. Kalean gora, kalean bera, helduta eta dantza, aberken du... Zibaz akalata idu, gramorea jarri. Baina gramola horretik ni gogoratzen naiz, bandea eta txistulari. Legazpi frontoian, bai, banda eta zumarratik eta tortzen ziren, mutilila bat, zinea ere bagendu, baina zinea oso txikitatik, zati kolegian de, zine bat zian. Eta gero antzerki asko egiten ziren. Antzerki asko. Eta nizen edarra egiten itxon zatek, lagunan entenditzen teatroa. Eta gure bizilago bete Bernardik eta Kalfarsoroi. Ez dakiz egin ikiko zon, burue moztu bar zioten, nik egin itun edarrak urrengo gunen ikusi non arte, etxetik gertetzen zola. Goldenen horretiro jetxi egiten ginen ez marra. Zu gaztego zinen dela gauko ez? Seguna, mazazpi o mezortzi urtekin, jaiero juten ginen ez marra. Baina belaunaldik ibilidia aldaketak, honek esan duen zela, Legazpiri etortzen zen epoka esan zen, gero ondorengo gazteri horrengo belaunaldi honenak eta gehiago hemenik gauntzan, handik honea baino. Betik egon da niko goratzen naiz, Legazpin zion kanpo futbola. Eta Zumarrakok etortzen ziren beti kontra egitea. Zumarra eta Pertsuko. Betik egon da izorazko pikea. Ez da gizanoa egin Sanoa baino gehiago dago. Urretxuk eta Zumarra alkarrezute tragatzen. Baina Legazpiri kontraikiko batik biek alkartzen dira. Eta beti galeran Legazpiri. Santikutza. Eta gizu miradia. Frantzia Miranda horlan, merezido jetea. Lehaztiak bezala esatzen. Jaien ganen aiziela, hor bota zituzten zenbat ikas eta zenbat mineral, horlako celebrekeri bat gurutzez antzeko burri bat azaldu zen. Miraria. Erromako nartua izan zen, Santikutz eguna horretik da, fiestak eta jai. 3 de maio. Bueno, sokamuturran, dantzari, kale jirak, oso politik izan zen, oso berri. Importante, gaur danetik dago zerbait. Haine aurrentzako izugarrizko plaza hundi izan ditut, idia dana betetzen duari. Horlako autotxoketa, mundu hori hauten da plaza dana beteta. Gero, beste gainen zen, jaialdi mordo bat, musikalekide bat, berso jaialdi bat egoten da. Baina ziro aldatu binda zen, gaur egunen, komodo jarri. Musika eta dantza egiteko gauen, eta zenbateko dira. Ez da guten arare. Santikutz egunen egiten da, espata dantza bat, Legazpiko dana. Herri mailan, herri kaskoa ikusiko zenun behar bada. Baina lan importantek, udaletxe eta Eliza. Miranda hola da, berez. Miranda hola oso arro. Parke importantea dago. Ez dakiz emateniko etorkizun egiko du, baina parke importantea dago, Miranda hola. Atizi horrek hori izagutuzun geroago. Hango baserria markastei hori bota,
Miranda hola, haientzako baserri berri egin albuan, eta hori izan zen lekuan, egin zuen ermitia eta fraua, hau, modernoa da, el año 50 bukatu zara uste, eta eraikuntza txikia, baina oso politia da. Eta hor dago, oain ikan behare garai egiten ibiltzen zuen bezala haizearekin ikatza berotzen duzu, eta gero mailua, mailutan, lan egin duten gutia. Eta kanpon daude gainean, lehengo mailu. Bai. Zintzilikatu daude lehengo mailu. Alemana? Alemana. Gerard Bar, lehazpiko zan? Lehengo gizaldina xeran, aleman bat ekarri zuten inginero bezala horrea. Hori udanan jarri zan bizitzen da hor jaiozian, bere semeak. Nahiz eta gero aleman ikasi zuten, da arajuntzian, da bat, baina hemen euskaz ikasi zuen, beran bar horrek, euskal zaindiego kide izan zen, gerra mundiala sortu zanen. Gerra Hitlerren. Udana jaioa, baina alemana zen lehenengo. Eta alemana izaterik aparte, militar gero. Izaten du itzultzaile bezala eraman zutela. Hor desaparezitu zen. Ez da jakin inoiz zer gertatu zen beharekin. Legazpiko euskera da dana sakontu zon, da toki eskotako. Euskaldun bezala, oso importante izan zen. Legazpi jende importantea ataratzen. Gero gainen zen esan duzupan, Patizio. Hemen izan da, Patizio lehen esan dugun hori, hau diena. Aldaketa nagusiena, budegira, industrialdatik egiten. Izugarria. Legazpin, egon da guztietan hau da. Dana. Gehatzen da ezkerra, Eliza eta udaletxe hori ezin izan dute bota. Baina al izan barru hori duan. Legazpiko udaletxeko nola izena, eskudoa bezala. Me kasuen, ze eskudo politia zan. Nun dago, lehenkoa zan, zati haure asano zeon dakan egin zuten. Por la gracia de Dios. 65. Eta hoin dago arrizkoa. Ez du esan esaten. Patizio bererako herri bat eraigizuen. Eskolea beretzako zan. Beha nahi zuen eurirako. Ekonomatua zan, zu ara jundarra zenomento jasotzeko. Etxe bizitzan merkea debaldekoa esango nuke egin zizu, baina hor bizitzeko. Eta hola funtzionatu zuen, baina... Nubaitera sartze bat zinen, igual... Bai, baina... Ematen zitzun. Alde hortatik... Patriziotik ertinezkeo, etxea Etxetik kanpo. Hura egin zuen, beretzat. Beretzat, orduan, alde honak Patrizio esker da Legazpi dan bezalakoa. Baina, gauza guzti horiekin. Patrizio eskertu mezaio, zema gauzak egin du eta... Eta beste gauza batzuk esan ez, hau, ez da ala izan. Gauzak asko, gezki egin da dut. Euki ditugu, herridanetan bezala, patriarkas. Eta gastatzen ez izkigu. Gastatu intza izkigu. Egia da, Eugenio Lortza bat. Vitor Sakrista bat. Eundia, desinteresadamente Vitor Rebitzat asko. Herriaren alde lan egin duten. Euskadi maila berri prestatzen zen. Ez dago ia barandiara ni. Ez dago leku nahi. Ez dago, eta oain dana jarri gina, komandantes. Generalik ez dago. Danak ega komandante baino, maila batea jatu da, jendea da eta ez dago hortik gora lehen metro erdi bat altuko ziren horbait beti genduken, herrian hoi galdu dik zaizkigu. Hoi galdu zaizkigu. Herri langilo bat, klimaleti gogorra, Gipuzkoako gogorrenetako bat izango da, eta horren ondoan, Burniaren ondoan, hasi eta landutako herri langile bat.